Marian egon da lurpean bezala, eta 13 urtez egon da lurrak irentsi balu bezala. Hitzarmen bat egin zuen Espainia gobernuarekin. Eskatu zuen anonimatua eta eskatu zuen elkarrizketarik ez ematea inoi. Eta zuzen, garai hartan ez da elkarrizketa bat berarekin inon agertu. Garaiko prentsan ez argazki bat, ez ez. Anonimatua puskatu egin zuten, eta prentsan etorri zen bere izena horregatik guk guain lokalizatu dugu. Eta, bueno, azkenean beha kolaboratu du, baina garai hartan beldurra asko pasatu zuen. Bigilatua egon zen, beha kontatzen du bere etxean Amsterdamen agertu zela kazetak. Gizon bat, esan ez, egineko kazetaria zela, eta beha pikutara behar zuen. Eta guk egineko garaiko jendearekin hitz egin dugu, eta esan digute eginen ez zegoen kolaboratzailerik Holandan, eta ez genuen inor bidali. Gizon hori espia bat zen. Alegia, polizia beldurrez baldin badago, honek zerbait ezberdina esango duela, esan nahi du badagoela zerbait ezberdina. Emakume hau izan da misterio handi bat, eta 13 urtez, honi buruz, zer ez da argitaratu inon, eta gure sorpresarako oso emakume famosoa da, Holandan, telebistan agertzen da, kazetaria da, oso famosua, bestseller bada, eta ziur aski Nederlandera itzuliko dugu liburua. Holandan pixka bat emakume honi beste galdera batzuk egiten dizkioten eta gauza gehiago ateatzen dizkioten. Beak erantzun zituen gure galdera batzuk, beste batzuk ez. Ambigua izan da pixka bat. Baina gero beak publikatu egin zuen honi buruzko bere kronika personala duela 4 urte, liburu batean, Holandan. Beak entzun deklarazio bat, duela 33 urte. Deklarazio manipulatua guztiz, gobernu zibilak. Eta gero, duela 4 urte, beak liburu batean atea du eta hor guztiz gauza diferenteak utatzitu. Lehen esan zuen, tiroak entzun zitula, eta gero 3 estudiantoiek etortzila beragana, eta guain esaten du tiroak entzun zitula, fusilakin ikusi egin zitula gobernu zibilak tiroka eta nisana haien atzetik datorrela, lehen ez zuen esan hori. Eta Corcuerak kongresuan hau esplikatu zuenean, 13 aldiz aipatu zuen emakume honen testigantza. Erabili zuelako bere tesia frogatzeko.